Hilabete honetan, Baztango udalak hainbat eragile desberdinekin batera, arras baztan marka sortu egin du. Gehiago jakin nahi dugu eta horrexegatik hemen ditugu hainbat antolatzaile. Joseba Otongo, Baztango udaleko alkatea, Masus Goñi, Apopilo alojamendu elkarteko lehendakaria, eta Mikel Alzuart, Baztango Zaporeak elkarteko lehendakaria. Ongi etorri. Esker mila. Mil esker. Zer modu zaudete? Landaran. Pentsatzen dut. Bai. Neurrian arian beti. Eta, konta eguzu, zertan datzan ekimen berri hau? Bai, hau marka bat da, nortasun marka bat, lurralde marka ere bai, Baztango iruditegi kolektiboa bildu nahi duena, Baztango balio sistema ere bai neurri batean, baztandarrek baztan nola ulertzen duten, horren gordeilu dena, eta hori erabili nahi dugu tokiko garapen sozioekonomikorako. Horrek nahi du, markak Baztango balioiek biltzen baldin baditu, plantatzen dugun garapen eredu horrek bateragarri izan behar duela balio sistema horrekin. Eta biek eskutik ibili behar dutela elkar elikatuz. Baztandarrek prozesu honetan errandute berendako inguruak balio handia duela, paisaiak, euskarak, auzolanak, horrelako hainbat baliok garrantzia handia dutela, beraz, plantatzen den elkarlan horrek eta garapen sozioekonomiko horrek bateragarri izan behar du, aipatu ditugun elementu guzti horiekin eta elementu horiek guztiak indartzeko balio beharko du, eta balio horiek alde berean balio beharko dute garapen sozioekonomiko jakin bat bultzatzeko norabide batean. Eta horren harrimuan, Bailarako hainbertze eragile antolatu dira, bakarkako jardueretan nahi zirenak, orai elkartetan daude, eta guziok fundazio bat osatu dugu, elkarrekintza horiek modu antolatu batean bulkatzeko. Fundazio batek kudeatuko du? Bai, hori da. Eta hor, sartuta zaudete, esan bezala, hori udala eta hainbat eragile. Hainbat elkarte. Fundazio barruan parte hartzeko elkarte barnean egon barra da, orduan elkarte batzuk baina bazauden lehenagotik eta bertziak elkartu gara dosatutugu berriek fundazio barruan egoteko. Zure kasuan Apopilo berria da? Hoxe da. Apopilo da Baztango alojamentu turistikoen elkartea, eta gure elkartea sortu dugu markan barnean egoteko. Guk ikusten dugu biharrezkoa dela horregotia, orain lan egiteko eta etorkizuna lan egiteko ere. Bestetik Zaporeak? Bai, Baztango Zaporeak nekazal ekoizlea gara, Baztangoak eta bi urte baditugu martxan, eta hau sortu da nolabait ere inkietude berekin, ez? Landa eremuak nekazaritza izan du ardatz aurreko mende arte bederen, eta orain guk ikusten dugu eta konpartitzen dugu bertze aktibitate guziek ere oinarritu behar direla edo parean jarri behar dutela nekazal jarduera, ez? Eta guk horregon behar dugu, bertze elkartekin turismoaren inguruan dabiltzanak edo, pentsatzen dugulakoz nekazaritza ez dela bertan jardugunon gauza bakarrik, baizik eta bertze pisu bat hartu behar duela eta hori landa eremuetatik abiatu behar da, ikustarazteko batez ere ekonomia mailan, gizarte mailan eta landa eremuetan nola egin behar den lan edo nola egin beharko genuken lan eta denok elkarrekin eta asmatzen dugun bestenaz, uzten balin badugu globalizazioaren eta merkatuaren menpe gure jarduera desagertzen ari da. Nekazal jarduera merkatuaren esku ikusi dugu nekazaria desagertzen duela eta nekazarik eta abeltzainik gabeko nekazaritza bat bultzatzen dela eta landa eremuek ez dute etorkizunik ez balin badago nekazaritzarik. Orduan, turismoak ere horrela funtzionatu behar du nekazaritzarekin batera eta guk hor gauden nolabait ere paper hori betetzeko. Bai, azkenean arlo ezberdinak zonaldea bultzatu nahi da eta horretarako nortasuna nabarmentzen da, ez? Bai, hoixen da, eta horren harrimuan kontuen hartu behar da Baztanek landa ingurune baten adierazgarriak dituela, adierazleak dituela, adibidez, egitura ekonomikoari buruz ari balin bagara, Baztanen autonomoen tasa ehuneko 58%koa da. Bailara industrialetan, hirigunetan autonomoen tasa ehuneko 19-19 ingurukoa da.
muturreko landa eremuetan, Pirinio aldean, ehuneko 75 inguru autonomoa izaten alda. 100 produktiboa falta delakoz. Horren baztanek baditu olako adierazle batzuk bere egitura zehazten dutenak. Orduen gu garrenetik lana egin nahi dugu eta gu garren hortei lan egiteko horrelako ekonomia batean beharrezkoa da eragile desberdinen antolaketa. Eta marka baliatu dugu hortarako bakarkako jarduera horiek elkartetan antolatzeko eta elkarte horiek fundazio batean biltzeko. Elkarlan horrek abiatu dezan tokiko ekonomi sistema horren dinamizazio bat, hori bulkatu dezan, hori indartu dezan. Azken ari gara, gure barneko indarren antolaketaz eta horien araberako lanketa batetaz. Garbi dago, gero kanpotik beti izanen ditugula inbertze baldintzatzaile, ekonomia ez baita marko lokalean bakarri jokatzen. Eta behar da, marko lokaleko joku eremua hauskorrena da eta eragin ahalmen txikienekoa. Zeren gero, Nafarroko gobernuak espezializazioa dimenduen estrategia definitzen duelaik eta hortan inbertsioak egiten dituelaik, horrek gainbeheran baldintzatzen ditu gure aukerak ere bai. Eta horrekin batean inbertze esku hartze gure eskuetan ez daudenak. Horren gu saiatuko gara guretik eraikitzen, gu nahiko genukeena, baina gero ikusiko da bertze gainerako elkarrekintza hortan noraino ibiltzako garen guk nahi dugun moduan. Momentuz, Europar Batasuneko fondoak badira hor, ez? Babesten dituenak ekimena. Hau hasieran proiektu bat zen, nortasun marka bat eraiki eta horren kudeatzeko fundazioa, landa garapen programetarat aurkeztu ginen proiektu hori, landa garapen programa ok Europatik diru hornidura bat dute, diru zuzkidura bat, beraz, gure proiektu aurkeztu ginen, eman digute, eta hoixen da. Udalak ere bere baliabideak jarri ditu, eta udalak erraten duelaik, erran dut, bastandarrek, zeren azkenean gure aurrekontuak parte batean bastandarren sakaletaik heldu baitira, horren Europak jarri du, baina bastandarrek ere jarri dute berenetik. Eta nola sortu zen proiektua? Nola zen momentutan elkartu zineten guztiak eta mahai gainean jarri, nola... Bueno, nik uste dut lehenagotik ere instantzia ofizialetik eta landa eremuak turismora bideratu nahi ziren etzelako zetorkizunik ikusten nekazal jarduerari, baina bastanen beti izan garela kontziente nekazalgoak segitu behar duela, ez? Eta bere papera ezinbestekoa da, nahi balin badugu, transversala da, nahi balin badugu etorkizuneko jendarte bat, etorkizuneko mundu bat eraiki, eta bastanen horren kontzientexago izanen gara hirigunetan baino, ez? Ikusten dugu Pirinioetan eman den despopulazioa, bai kasu batean Nafarroaren kasuan, baina bertze herrialdeetan ere, mendiko nekazaritzak zailtasun handiak dituelakoz eta abeltzaintzak ere zailtasun handiak dituelakoz, kontsumo joera direla, joera ideologiko batzuk direla, azkenen urruntze bat badago, urruntze gero eta handiagoa, lehenago azkenean hirira etortzen ziren belaunaldiak herrietatik edo baserrietatik etortzen ziren seme-alabak ziren, baina ja hori orain gehiengoa hirietan bertan sortu dutakoa da, ez? Orduan urruntze bat ikaragarria dago, ez? Bertze jendartetan iguala itzinetik emanan zena, eta bertan gauden aktiboek nahi dugu eragin badakigulakoz azkenean mundu iraunkorrago bat eta etorkizuna izanen duen munduak mantendu behar duela landa eremuetan biztanlego kopuru bat, mantendu behar duela aktibitate bat, eta hori badakigu guk iniziatiba bakarrik ezin duela inork egin, amankomunian landu daiteken gauza bat dela, eta hor ikusi dugu udalak hartu dela azkeneko urtetan elkarteak bultzatzen eta kohesio hori bultzatzen eta bailararen dako etorkizun bateko urratsak emateko kriston pisu hartu du azkeneko urtetan, eta horrek posibilitatu du ere bai bertze elkarte batzuk sortzea eta bide bat abiatzea. Nik uste dut marken munduan bizi garela, marketina
erabili izan dela edo erabiltzen dela ekonomia mailan helburu batzuekin, zure produktua saltzeko, ez gehien bat, baina gure kasuan marka ez da hori, edo ez da hori bakarrik. Guk ez dugu produktua baizik eta marka da nolapait ere erakusteko badagola jendarte bat, gaurela pertsona batzuk lurralde batean kokatuak, non elkarrekin lan egiteko apostua egin dugun, eta gure zilborresteari begiratzea baino, lehenesten dugula amankomuneko jarduera bat, atera bide bat eta abiatze bat. Eta hoxe da nik uste dut ezaugarri nagusia, kanpotik bederen begiratu nahi bazaio. Eta nik ez dakit ze reperkusio izaten alduen edo ez, baina baztanek bazuen abantaila bat horren kasuan, eta da 15 herrik elkartzen gaituen lurralde bat, eta bailara baluera bere historia eta kultura, eta beti danik ulertu izan dugula sortu garenetik, bederenan sortu garenetik, baztan bat dela, eta gu den herrikoa garela ere, baztandarra garela, ez? Eta horrek erresten du, egiarran erresten du, bertzetoki batzutan hartzen aldiren iniziatibak, gure kasuan jaitzinetik badugu sentimendu hori edo... hori, eta nekazal kasuan ikusten da, azkenean komunala gestionatzen direla bailara mailan eta lurral badago alako indefinizio, bazanen barnean badago lur indefinizio bat herriak non hasi eta non akitzen diren, ez? Badira auzo batzuk, 5 herrietakoak direnak, azkenean hau abiapuntu izateko ere bai, lan bat bazagon nolapaiten ikusarazi da dituztena ere igual pixka bat kanpotik, zuek baduzue baztan bezala badituzue balore batzuk, eta balore horiek beharko zinituzte erabili. Zuterra nahi ustiatu, baina bai erabili, ez? Balore horiek, zen igual balore horiek ez dira gaur egun modan daudenak bertze mailatan, ez? Izan ere, proiektu honen baitan guztiak hor zaudete batzuk besteen menpe, ez? Hori, alojamenduak adibidez? Bai, eske guk arrasargi dugu ez dugule bakarrik lan egiten al. Gainera, ez dugu edozein motatako turismo bat nahi, eta guk bihartu egar da bertzekin lan egitera. Bueno, eske bihar dugu bertzeak lan egitea guk lan egiteko. Orduen guk eskaintzen aldugu alojamentu zoragarri bet, baino nola torri behar du jendia baztanera, gero ez palimedu ze bizi baztanen, ez? Eta orduan, biharrezkoa dugu nekazari egotia, mendiek ongi zaintzia, mendie polite egotia, paisai eder bat ere izateko. Gero hemengo produktuak, baztango produktuak dastatzeko, baztanen jateko, eske dena da azken zirkulo borobil bet, eta behar dugu denek, behar dugu bertzen biharra. Eta gu hortaz ikusi ginoen, deitu ziguten udaletik, espliketu zigutelaik zer izintzen arrasmaztan marka, ikusi, guztetu zitzaigun haunitz idea, eta gainera itxaropensu gineuden idea horrekin ze. Gusten dugune da antolatu behar dugule, baztan modu batera, etorkizunean ere, baztanen segitzeko bizitzen, ez? Eta batez ere da hortaz, bihar dugu, Mikel egartzen zuena, sortu garenetik, badakigu, baztanen lan egin dugu denak elkarrekin. Sortu garenetik, badakigu baztanen lan zerbitzuak eta gauzik izeteko, auzolanean lanien aitu behar dugule, ez? Orduen, da txikitatik edo sortu garenetik badakigun zerbait, baina horrekin jarraitu eta hortan segitu. Zeren gero, hemen, baztango zaporeak eta popilo daude, baina bertan merkateren elkartekoek ere parte hartzen dute fundazio hortan, artesauek ere bai, zerbitzu turistikoetan nahi direnak, sektore agroalimentarioekin lanian ibili gara, nahi zoino ez diren elkarte bezala antolatu, Zederna Galeduro hor dago, lanbide eskolak ere, ekarpen interesgarri bat egiten du, ikusiko dugu gero izertan gauzatzen den, baina hezkuntza jenden prestaketak ere bat etorri beharko luke neurri batean hemen plantatzen den guziarekin, udaletxeko zinegotzigo ezberdinak ere bai, nekazaritza, beltzaintza, turismo merkataritza,
Eta gero hainbertze gauza bateratzeko eta koordinatzeko toki bat ere izanen da, ez? Eta bistan da, hasierako antolaketa hau hasierakoa da. Gero horrek bere bilakaera izaten aldu, elkarte berriak antolatzen aldire, eta kusiko da, ez? Baina, tira, hasierako momentu honetan, Baztango ekonomiaren alderdi handi bat antolatzen dugunek, eta gero horrek hainbertze gauza mugitzen ditu. Zeren gero hor badire, hainbertze gremio, badire hainbertze jarduera gehiago Baztanen, ikusiko dugu hoiekin nola lan hainen dugun, baina ekonomia unek neurri batean bertze hori ere mugitzen du eta dena elkar elikatzen du. Ongi egonen litzateke, epe erdira edo, ikusi nola bateratzen aldugun gero, aipatu dugun balio sistema horren garapenean, hori guztia, ez? Zeren erraten badugu ingurunea zein du nahi dugula, euskara, paisai hau eta bertze, behar bada, eraikuntza aldetik, eraikuntza jakin bati buruz ibili beharko gara, mugikortasunaren aldetik mugikortasun jakin bati buruz, hondakin bilketa aldetik hondakin bilketa jakin bati buruz, kohesio sozialari buruz, justizia sozial ikuspegi bati buruz, guzioi gero bateratzen beharko gara poiki. Erran bezala ez baita Baztan nola nahi saltzeko marka bat, baizik eta guk gure lan egiteko modua, gugaren hori erakusteko modu bat, ez? Aipatu zen bezala. Eta ze nolako eraginak edo nola eragingo du guzti honek, ze nolako ondorioak ekarriko ditu? Ez dakit, esperantza dugu ondorio onak izetia, ez? Batez ere, da antolatzea eta gure artean ikestia denen artean, Baztan ongi antolatzen eta batzuk bertzei, bertzen lana elikatzen. Bai, ondorioak onak izan behar dute. Honek enboteretxe bat da, engaiatze bat, honek erran nahi du bertako herritarrak, bertako biztanle parte hartu behar dutela, beren bizitza arrontaz gain parte hartu behar dutela, bisio globalago batekin eta aktiboak izan behar dutela etorkizuna eraikitzen, ez? Nik uste dut, hau bertze ezaugarritze bat dela, bertze politika eta ekonomia klasikoak gelditu dira ezagutzen ditugun moduan, eta nik uste dut hemen hartzen dugula paper politiko bat, hartzen dugula paper kultural bat, eta kontziente garela lurralde bat defenditu behar dela. Zeren gaur deslokalizazio ikaragarria bizi gen, lehenago zen deslokalizazioa zen merkatuak eta produktuena, orain pertsonen deslokalizazio bat badago, eta ez gara inongoak, eta guk segitu nahi dugu izaten toki batekoak. Nekazari azkenean hala sentitzen delakoz, bertako lurraren menpe da, ura landu behar du eta ari zordio bere bizimodua, eta elikagaiak ere nolapait ere tokian tokiko izan behar dutela garbi dugu denek, baldin eta mundu jasangarriago bat, iraunkorrago bat egin nahi balin badugu, eta hori garbi badugu ere, hori bertze modu bateko jarduera ekonomiko baten bidez egiten da, zeren gauzak uzten balin baditugu etortzen heldu diren bezala, eta norbera bere individualtasunetik amoldatu nahi balin badu horretara, desorekak gero eta handiagoak izango dira pertsonen artean eta lurralden artean, eta hori da bizi duguna, ez? Desoreka kulturalak, desoreka ekonomikoak, eta mundu hontan nagusituko da Demaseko lehia bat, non gigante handiek jango gaituzte denek. Gaur egun esan dugu politikan jardutzen dutenek multinazionalen interesek betetzera heldu direla, eta azkenean Europa hori bihurtu da. Europa eskubideen mundua saltzen ziguten, eta ja ez da Europa eskubideen mundua, ez gaitezen engaina. Eta hori nekazariek badakigu, esaten digute gurin diru laguntzetaz bizi garela. Guk ez dugu diru laguntzaz bizi nahi, gu bizi nahi dugu gure produktuak saltzeaz. Horri guztian lagunduko du markak. Eta hilabete honetan aipatu den bezala aurkeztu egin duzue, eta orain zer dago egiteke? Dena. Horai artekoa 2 urteko lan bat izan da, 2 urteko ibilbide bat, nahiko abstraktua, hauskorra,
zehaztu gabea ere bai, guzi hau aurkeztu ahal izan dugun artio. Noizbait ere aipatu izan dugu, hau izan dela, mendi handi baterat abiatzen garrelaik bezala, oinarrizko kanpamendura aigatu artio, hor dago hurbilketa ibilbide luze bat. Eta hurbilketa ibilbidea aldike hasten da prestakuntza batekin ere bai. Horrei artiokoa izan da, justu mendiaren oinarrirat hurbiltzeko aitzineko bide guzia. 2 urte gandire, baina ertako genuke ere 20 urte gandirela. Zeren, marka bat behartzela baztaren aspaldiko kontua baita. Ez du guk orai ere deus ere berririk ekarri. Guk ekarri dieguna da horri zehaztapen bat, eta bai ez dela marka komertzial bat izanen, baizik eta nortasun lurralde marka bat balio sistema batean oinarritua. Eta 2 urteko lana izan da, momentu honetara ailegatzeko. Hemendik aitzindarat, fundazioa martxan da, patronatua ere bai, eta hor hainbertze gauza bateratu behar dire, denok ulertu, zer den marka batekin lan egitea, balioekin lan egitea, elkarlana, lan egiteko eredu bat lantzea, eta guzi hori, pixke bat, guzi horrek intza bezala, elkarte guziak eta eragile guziak bustitzea. Orduan, lan egiteko eredua behar dugu landu, eskuartean dugun hori ongi ulertu, eta gero aitu. Osongi. Eta momentuz informazio gehiago eskuratzeko nora jo dezakegu? Informazio gehiago prentxan agertu den guzia alde batetik, beraz hernia ibili ez dena prentxa irakurtzeko, ikusentzuteko aitzineko egunetan, aukera handia galdu du. Nola nahi ere, webgune bat ja hor dago, sarean, www.arrasbaztan.eus, nahiz eta oino garaturik ez egon, eta ja urtea akitu baino lehen, hori martxan dugun. Zerbait gehitu nahi duzue, edo nabarmendu beharreko... Bai, ez da erresa, guk abiatu dugun bidea, ez da erresa, zen zuk egiten duzunean zerbait eperik gabekoa eta bisualizatzen eta ikusten, ez? Baina, azkenean, hau ondasun inmaterialen filosofiak ere bultzatu du, ez? Baina ikuste dut, jendarteko eta baztanen kasuan dinamikak, biztanle aktiboen dinamika horri eta sinergia horiek eta elkarlan hori ja badela lorpen bat, ez? Ja badela abiapuntu bat. Eta emaitzen ikusgarritasuna geronek ere ez dugu hori garbi, ez? Baina pentsatzen dugu honek bultzatu behar duela, izan behar duela ondorio positiboa norberaren jardueran ere. Guk ekoizletikien geronek eraldatu eta saltzen dugun realidadea pixkat ezagutzen ari gara, eta badakigu zein diren gure indargunea, baina zein diren gure ahulguneak ere, eta honek laguntzen aldu beti etor daitezken nekazaritzara eta elikagaien ekoizpenera etor daitezken jende berriarendako laguntza, esperientzia bat eta bultzada, ez? Baina baitare nekazal ereduari, ez? Badira realitate batzuk bizi izan ditugunak orain, eta kontziente gara bertzen modu batez igual egin beharko dugula lan aurrerantzean, azkenean jendartean oi hartzuna izateko eta kontsumoan eragina izateko. Bertzenaz, kontsumoa gelditu da superfizia handien esko portzentaia handi batean, eta han toki gutxi dugu ekoizle txikiek, baina jakin behar dugu guk orain kontrarrestatzen kontsumo mota hori eta kontsumo eredu hori, eta hori ez da egun batetik bertzera egiten, eta pentsatzen dut turismoak ere bere erronkak izango dituela, badakigu eman direla urte hauetan gauza konjunturala batzuk gertatu direla, ez da konjunturala diren edo zenbat faktore dauden tartean, baina baztanera inoiz baino bisitari kopuru handiago heldu da azkeneko urtetan, eta horren onurak eta kalteak ere sufritzen alditugu. Erran nahi dut,
zen turismo jarduera kompatiblia da nekazal jarduera batekin, mugikortasun batekin eta bertzeekin, eta horiek, eztabaida gune horiek, norberak eman behar ditu bere elkartean, eta elkarte horrek aportatu behar du gero fundazioan. Eta orduan, azkenean fundazioa ere bai dago udalaren jardueraren baitan, baina elkarte horien jardueraren baitan. Elkarte horiek proposamenak eramaten badituzte, eztabaidak eramaten badituzte, eta lan egiten balin badute, fundazioaren lanarendako ezinbertzeko izanen da. Orduan, aktibo gauden, parte hartzen dugun elkarteoen dinamikaren baitan ere badago. Hortaz, gu arrasa itxaro, pentsu gaude hortaz, Mikelak erten zuen bezala orain, iniz baino jende gehiago aizaigu aliagatzen baztenera. Baina ez dakigu zenbat denbora iraungo duen horrek, ez? Orduen, ongi antolatzen bagara eta nahi dugu gauzek jarraitzea, baino ez edozein moduen. Orduen, hortaz, lan egin behar dugu denak garrekin jakiteko, noraraino gu hartzen ari garen jende guzioi, ona den bastan guzirako, ez? Eta hortaz, biharrezkoa dela denen artean lan egitea. Baina itxaropenakin batez ere. Eta horretan zaudete. Hoxe. Mila esker etortzeagatik Hiruroi eta jarraituko dugu ekimena nola doan. Esker mila zuei. Esker mile. Hurrengora arte. Bai,